Bueno, elkarte berri bat osatu dugu, silikosia daukana izena, eta gure asmoa da silikosi gaixoa daukagunok, gure eskubideak defendatzea, ze ikusten da gaixotasun hori lehen mineruek edo zeukatela, eta gaixotasun hori joan zala ez, baina ikusten da gaur egunean egoera ez dela horrela. Gaixotasun hau berantza barik gorantza doie, ze merkatuan daude produktu batzuk kuartzozko aglomeratuak oso toksikoa direnak, silize kristalina daukatenak, eta birikietan sartzen da eta kaltegarria da. Eta gure objektiboa da, ahalegindu, informatu eta prebentzio bat jartzea, beste langile batzuk gaixotasun hau ezartzeko ez. Bidea luzea izango da, badakigu hori, ze oztopo trabasko jartzen dire, baina, danon artean, ahalegindu begara, gaixotasun hau, zelan edo alan, moztu egin behar dugu, eta, elkarte hau, horretan arituko da, eta, danon laguntza behar dugu, eta, bestik ez.